Kaixo, gaur ere beste albiste batzuekin gatoz, baina gaurkoak ez dira atzokoak bezain onak. Badakigu geroz eta ohikoagoak direla bortxatutako emakumeak izatea. Azken hilabetean 100.000 salaketa baino gehiago aurki ditzakegu. Egoera oso larria da, eta ohikoa bihurtzen ari da. Atzo adibidez, 16 urteko neska bat bortxatu izan zen. Baina zer da? Orain hemendako albistea oso ohikoa da telebistan. Lorena, mesedez, nik uste dut sudadera hau jantzi beharko zenukela, ze gauza batzuk ezin dira erakutsi. Seriotasunez aritu behar gara gure bizitza. Hau ez da onargarria. Guk emakumeen eskubideak aldarrikatu nahi ditugu. Emakumeak eta gizonak berdinak gara. Zer da mutilengandik ezberdintzen gaituena? I'm so sick of running as fast as I can, wondering if I'd get there quicker if I was a man. You know that I'm so sick of them coming at me again.